Behin batean, Antzama eta 7 antxume bizi ziren zabola batean. Antxumeak oso politak ziren. Batzuk beltzak, bestak txuriak eta bestak gorriak. Baina denak berdin, ez niagan eta ez niagan ez. Mutur txikia txuri gorri. Txuri gorriak zuten 7. 7 potxolo-potxoloak ziren. Halako batean, beste askotan bezala, etxa garbitu eta umeak apaindu ondoren, Antzamak honela esan ziren. Umeok oraintza sokara joan behar dut, sal erosiak egitera. Ni etorri arte bakarrik eratzen zarete, eta begira, ez inori aterik zabaldu. Otsoen buruan dabil. Uste gabean, otsoa txabolan sartzen bada, deno jango zaituzte. Ez, ama, ez diogu inori zabalduko atea. Eta Antzaman azokarian zen lasai-lasai. Baina otsoak Antzama azokara joaten ikusi zuen. Eta poliki-poliki antxumen txabolara joan eta... Nor da? Ama naiz, ireki, zabaldu atera. Ez, zu otsoa zara, amak ez du alako estarri latzik. Otsoak lurrastiko ziotan, oilaren etxera joan zen. Oilo Andrea, ekarri askar amabilen bat arrautz, estarri latz hau pixka bat gozatzeko. Tori zotzo jauna, baina begira, inori kalterik egin gabe. Otsoa, amabe arrautza janna, antzumen txabolara joan eta... Nor da? Ama naiz, ireki, zabaldu atea. Ez, erakutsi hankak ataslotik. Eta otsoak hankak ataslotik erakutsi zuen. Baina antzumek... Ez, zu otsoa zara, gure amak hanka txuriak ditu. Otsoak lurrastiko ziotan, errotaren etxera joan zen. Errotari jauna, ea ekarri askar irin txuria, hanka beltzauek zuritzeko. Tori zu otso jauna, baina begira, inori kalterik egin gabe. Eta dena txuri eginda, berriz antzumen txaurara joan zen. Nor da? Ama naiz, ireki, zabaldu atea. Ea, erakutsi hankak ataslotik. Otsoak hanka txuri erakutsi zien katasuletik. Eta orduan antzumek atea zabaldu. Ene bada, antzumek hasi ziren iesi, baina otsoak... Banan, denak gripare iruntzi zituen. Denak ez, txikiena izilik erlojoaren atzean eskutatu zen. Otsoa orduan zabela deki beteta, ibai ondora joan zen lotan. Antzama etxea etorri zen, eta atean... Baina inortzuk ere zuen erantzuten, eta negarrez hasi zen. Nire antxume txikiak, gorri beltz eta zuriak, guri nik hasiak, zoritxarrean hemen etxean gaur nik bakarrik utxiak. Non zarete, non nire ume txikiak, nire antxume mutur zuriak, zuri gorriak, berdin 7. Txikiena, amaren negara antzutean, buru txikiak logo atzetik atera, eta lasterka amaren besotena joan zen. Eta berehala, amari dena kontatu zion. Antzamak orduan erabaki bat hartu zuen, gura izan jostorratza aria eta titare hartu, eta otsoaren bila joan zen. Otsoan lo zegoen ibai ondoan. Eta Antzamak poliki esnatu gabe, gura izan zabola irakizion otsoari. Eta 6 antzumeak antzea atera ziren banan bizi-bizirik, saltoka eta jauzira. Iso maiteak, otsoa esnatu gabe, ea, ekarri harriak. Eta otsoari zabel harriz bete egin, eta gero jostoratza zariz larruan josi zuen. Berehala, arbola baten atzera joan ziren, haien posardua. Eta mantuta gero, otsoa asmatu egin zen. Ura edan behar dut, antxume guztia jan osteak egarri izugarria dut. Otsoa, ura baten joan zenean... Uretara jauzi zen. Errekaren beko aldera heldu zen. Otso gaiztoa gezurra guri, baina amatxo berriunik guri. Gertara horren ondorioz, antzumak ikasi zuten eta ez zioten inori atea ireki.